Kaixo, Alaia, galdetu nahiko nizuke zein zailtasun ikusten duzun kultur eskubideen markoa errotzeko Euskal Herrian, eta zailtasunak ikusten badituzu, aukerak ere ikusiko dituzula imaginatzen dut. Orduan, zein zailtasun eta zein aukera ikusten duzu marko hori errotzeko Euskal Herrian? Bai, beraz, kultura eskubideen errotzeko Euskal Herrian badira hainbat zailtasun eta horietariko zailtasun bat da jadanik kultura eskubideak. Beraz, kultura eskubideak giza eskubideen aldarrikapen unibertsalarekin agertu ziren lehen aldiz 1958an, 27. Artikuluarekin, eta artikulu honek bakoitzaren bizi kulturalean parte hartzeko eskubidea aipatzen du. Baina eskubide horretaz gain, kultura eskubideei lotuak zaizkie hainbat eskubide giza eskubideen aldarrikapenean agertzen direnak eta beste batzu azkenean oinarrizko eskubideak direnak, bakoitzaren oinarrizko eskubideak. Eta beraz, eskubide hori beraz nazio batuen erakundeak markatu zuena, egoiten da azkenean nazioarteko pentsaketa bat, gogoeta bat, eta ondotik eskalaz aldatzean, egan nahi baitu estatuek bere ganatzen dutenean ulertze hori edo lurraldetako jendeak, erakundeak eta guzti, hor aldaketa bat gertatzen da. Beraz, nazioarte mailan eskubide bezala pentsatua zena, ohartzen gira azkenean, tokikoek badutela kultura eskubideen berinterpretazio bat, azkenean, justuki aplikaratzeko badelako olako gogoeta prozesu bat heldu dena, eta horrek galegiten duena, ez baikira ekintza eskalan aritzen, pasatzen gira nazioartetik estatu baten eskalara edo lurralde tipiago baten eskalara, eta orduan egiten dira alako aldaketak eta beraz ene ikerketarekin ene momentuko gogoeta da kultura eskubideak eskalaz aldatzean aldatzen direla, hori da Anatzingek aipatzen duen eskabilitate ezina, beraz aldaketa hori egiten dena, eta beraz kultura eskubideekin antzeko zerbait gertatzen da, eta adibidez frantses estatu mailan badira hainbat kultura eskubideen eskola, eta interpretazio mailan ez gira nazioarteko arrunt ber iztegiarekin aritzen, eta utsu zuzen bidetik urruntzen gira. Orduan, Euskal Herriaren kasuan, beraz nik gehiago iparraldea ikertzen dut, hegoaldea gutxiago ezagutzen dut, naiz eta ara ejan beharrekoa da 2019an Nafarroak kultura eskubidei buruzko legea egin zuela. Iparraldearen kasuan, beraz Frantziako legediarekin lotua dena, badugu 2015tik notre legea deitzen dena, eta hortik gaintzina izan dira beste lege batzu kultura eskubideen aplikazioa ezartzeko bere lurralde osoan. Eta beraz, azkenean, arrazoren bat kultura eskubideen markoa errotzeko Euskal Herrian da, jadanik ez girela baitez badela zuzen bide fikzio batzu zuzen bidearen aletik, Frantziako legediak baitu indar gehiena, eta hor batez ere hizkuntzaren kasuan agertzen da argiki Frantziase Republikaren konstituzioarekin, bigarren artikuluarekin badela zailtasun bat adibidez, eta hizkuntza eskubidea kultura eskubideen barne da. Beraz, hori zen adibide baten emaiteko, eta horrek hainbat zailtasun ondorioztatzen ditu, bai zuzenbidearen aldetik, bai kolektibitatean aldetik eta erakundean aldetik. Orduan, aukeretan ala ere bizpahiru
ideia gertzen dira, lanora jadanik definitu zein kultura mota zaritzen diren, hor bada arrazuren bat kulturaren definizioarekin, ea hartzen dugun definizio antropologikoa, edo hartzen dugunez justuki irakundeetan baliatua den kulturaren errepresentazioa, adibidez txosten bat atera zen Frantzia mailan, jaiten zuena, Frantzian bazirela kulturaren 28 errepresentazio desberdin. Beraz, hainbeste representaziorekin nahas bat sortzen da, beraz hori izaiten alda lehen ildo bat, argitzea zein erakunde kultura hitza erabiltzean zerri erreferentzia egiten dion argiki. Beste arloren bat izan daiteke justuki hor Euskal Herria osoa hartuta hegoaldean eta iparraldearen artean, badirarik artisten mugitzeak, zirkulazioak administratiboki zuzenbidearen aldetik eta guzti badira alako zailtasunak agertzen direnak, dena ez baita berdin funtzionatzen, beraz horren aldetik izaiten aldira oztopoak, hemengo artisten kultura eskubideak segurtatzeko. Eta badira bestalde hainbat eztabaida kultura eskubideen hiztegiari lotuta, hala nola aniztasunaz hitz egiten dugunean, kultura aniztasunaz, ze anistasun motaz hitz egiten ote dugu. Ea giza eskubideen aldarrikapen unibertsaleko eskubide guziak errespetatzen dituen anistasunaz hitz egiten ote dugun, edo ez. Eta zuk bainat, beraz egin duzun ikerketa lanean, Rubens Gallardo Garziak aipaturiko kultur politikaren 3 aro aurkezten dituzu. Zeintzuk dira 3 aro horiek eta elkarrizketatu dituzun horien hitzetan, sumatu alduzu Euskal Herriko kultur politikek 3. arorantzko bidean urratsik egin dutela? Bai, bueno, 3 aroak aipatzen dira, nik esan nuke edo esaztuko nuke 3 ikuspegi direla, izan ere gaur egun ikuspegi horiek denak batera ere ematen dira, ezta? Ez dira ikuspegi edo aro estankoak, historia momentu bakoitzean kultur politikei modu batera begiratu zaie, hor garapen bat egonda, horregatik aroak aipatzen dira, baina berez ikuspegiak dira, gaur egun denak bizi daude, ezta, eta elkarren gainean telekatzen dira, ezta. Lehenengoa agian enaiz atzari joango, baina lehenengoa agian egon zitekean gehiago naziogintzarekin lotua. Bigarren aroak ostera kultur industrien ugaritzearekin eta hedabideen ugaritzearekin ekarri zuen uste bat eta zen akaso horrekin kulturaren demokratizazioa gertatuko zela. Demokratizazioa norabide ezberdin eta batetik irisgarritasunaren aldetik, hau da jendarteak, oro har jendarteak irisgarritasun gehiago izango zuela kulturarako, eta gero bestetik kultura, bere esentzia eta esango nuke potentzialtasun guztiarekin jendarteratuko zela, ezta. Ematen du hori ez dela horrela izan, kultur industriek eta hedabideek merkatu logikarekin funtzionatzen dute, eta logika hori ez da kulturaren demokratizaziorako logikarik hoberena, ezta. Eta horrela heldu gara gaur egunera, ezta. Eta orain 3. aroak, 3. ikuspegi horrek iradokitzen du, eta hau bai lotzen da gehiago kultur eskubideekin, kultur eskubideen sendatik jarraituz gero, kultur politikek balio beharko luketela kultur garapen jasangarri baterako. Orduan, momentu horretan gaude, nik esango nuke momentu horretan ez gaudela bete-betean sartuta ez behintzat. Horretarako aukerak egon litezkeela, kultur eskubideak, kultur eskubideen markoa egonkortzea lortuko balitz, edo barneratzea, edo alaia zuk esan duzu moduan,
maila makro horretatik pixkat lur hartuko balu eta implantatzea lortuko balitz, eta implantatu zen nahi dut, modu indartsuan implantatzea lortuko balitz, akaso orduan bai, pentsatu genezake, giza garapen justuago bati begirako garapen bat egon daitekeela. Baina horretarako kultur politikek orientazio aldaketa handi bat beharko lukete, eta ez dut uste nik momentu horretan gaudenik oraindik. Beste kulturaren merkaturatzea, banatzaile eta hedabideen eskuetan dagoelako oraindik, eta ez dagoelako batez ere kultur eskubideen ikuspegi hori errotuta. Eta hau esan da, nik beste galdera bat egingo nizuke zuri, Alaia. Kultur eskubideen markoa ikertzen ari zara, badakigu, doktorautza egiten ari zara, Euskal Kulturan Erakundean ere gai hori hizpide izan duzue, urte askotan gainera. Kultur eskubideen markotik zer gako nagusi dira azpimarragarrienak zuretzat? Bai, beraz, Euskal Kultur Erakundean kultura eskubideei buruzko gogoeta hasi zen ni iritsi baino lehenago, beraz, lehenik 2017an hasi ziren jadanik gogoeta batzu eta horretarako mintzaldiak antolatuak izan ziren, Patrice Meyer-Bisch eta Jean-Damien Colenekin batez ere. Eta ondotik izan da zuzendari aldaketa, eta gero ni iritsi naiz ere horren ikertzeko. Eta beraz azkenean pausatzen diren galdera hori da, kultura eskubideen definizio argirik ez baita azkenean, eta joan behar da hainbat testuren ikertzera ulertzeko zertaz ari diren kultura eskubideak aipatzean, eta hala ere beti ari dira bakoitzaren bizi kulturalean parte hartzeko eskubideaz. Beraz, hortik partituta, egiteko manera bat da justuki jendeetatik, lujaldetatik partitzea, ulertzeko jendeak nola bizi duen bere kultura, nola zein diren bere gaitasunak, zein diren bere oztopoak kultura horretan parte hartzeko. Eta hori adibidez argiki izan da Euskal Kultur Erakundearen bideo horriaren ildo bat, horietarako hitz nagusiak kultura parte hartzailea baitira, kultura eskubideetan oinarritua, kultura errikoia pentsatzen duena, eta 2021 batean ere hasi zen elkartuz dispositiboa Euskal Kultur Erakundean, eta horrek plantan ezartzen zuen azkenean kultura eragileekin lan egiteko leku bat, ez eta kultura eragileen dako lan egitea. Bada hor paradigmo aldaketa bat, azkenean gertatzen dena, eta jendearekin aritzeak ere aukera bat emaiten du, orduan jendearen parte hartzean oinarritzeko. Eta beraz, hori izaiten alda, kultura eskubideen gako nagusi bat, bakoitzaren parte hartze mota aztertzea, ikustea bakoitzak nola egin nahi duen parte hartzeko, ze maneretan, eta zer behar duen oraindik bere parte hartzea segurtatzeko eta balintza honetan egiteko. Beraz, horiek dira momentuko agertzen zaizkidan gako batzu, baina nara, erran dudan bezala, ikerketarekin batera garatuko dut txiguraski. Eta bainat zuretzat badut azken galera bat, zure ikerketan kulturaren funtzioaz pentsatzeko beharra ere azpimarratu dute elkarrizketatuek, eta elkarrizketatuen ustez, orduan, kulturak Euskal Herrian zer funtzio hartu ote du, zer berpentsatu behar genuke.
Bai, bueno, Euskal Herrian galdetzen duzuna, nik uste dut prozesuak globalak direla eta Euskal Herrian gertatzen dena ez dela beste toki batzutan gertatzen den horretatik oso ezberdina, ezta? Kasu honetan kulturaz ari garena, bueno, artez ari garela uste dut, eta arteei, asmamenari, sormenari, arteei egotzi zaie toki bat. Eta zein da toki hori? Aisialdiaren tokia. Eta zertarako aisialdea? Entretenitzeko, denbora pasarako edo ondo pasatzeko. Horrek zer ekarri du? Bueno, oro har, ez kasu guztietan, baina horrek zer ekarri du? Ba, kultura hustu egin dela, ze kulturak berez, kulturak edo arteak berez, oinarrizko zeregin bat badaukate, ezta? Eta da, pentsamendua urratzea, gutxien hori eskatu behar zaio arteari, ezta? Imaginatzea, mundu ezberdin bat, aukera ezberdin batzuk, pentsamentua urratzea, horretan utziko nuke, ezta? Pentsamentua urratzea. Eta aisialdia egotzi zaionez kulturari edo arteei, aisialdiko esparrua mugatu denez, mugatu direnez arteak, ba, hustu egin dira eta entretenitzeko erabiltzen dira nagusiki. Eta ikusi besterik ez dago, ba, bueno, mundu akademikoan edo lan munduan, ba, arteak ez daukate apenas espaziorik. Orduan, toki horretara bultzatu dira arteak hori batetik. Eta gero zer beste funtzio, ba, ekonomia azkartzea. Kultura arteak erabili dira bueno, ba, ekonomia bizitzeko, azkartzeko, eta gero eta gehiago txunditzen gaituzte, ba, ekitaldi erraldoiek, ikuskizun handiek, eta gainera horiek erabiltzen dira, norbere herrialdera bisitariak erakartzeko eta abar. Orduan, bueno, horretan gaude, hau ez da Euskal Herriko, nire ustez Euskal Herriko kasua bakarrik, ez da kasu isolatu Euskal Herrian mundu osoan gertatzen ari den kontua da. Eta berreskuratu ahalegindu beharko genuke berreskuratzen arteek behar duten toki, eta da pentsamentua garatzeko toki.